Itxaso, Agüero, arratsaldeon, zer moduz konfinamendua Illinois aldetik? Neko, kaixo. Egia esan ondo, hemen Charlestonen ez dago kasu askorik, eta bueno, azkenean, askatasun bat pizka bat ematen digu, eta hemen ondo nago. A ber, azkenean, etxeko familia eta lagunik falta botatzen dut, baina bueno, pixikoekin nago hemen, eta askoz errezagoa egiten ari zaitez. Argi dago egorara moldatzen ari zarela. Eta bueno, baduzu aukera hor bertan estatu batuetan kalera irten eta ariketa fisikoa egiteko? Bai, a ber, etxean egotea esaten dute, bueno, Illinoiseko gobernatzaileak esaten dute, etxean egotea, baina kalera ateratzea ordu bat edo 2 ordu kirola egiteko gomendatzen dute, eta ni erabiltzen du pizka bat denboraldia, abuztuan daukagun denboraldia, prestatzeko, ez? Bai, esan duzun bezala, aurtengo denboraldia amaitzeko aukera izan zenuten, 2019-2020 denboraldia. Zer moduz aritu zinen bai pertsonalki eta, bueno, zer moduz ikuste zenuen baita ere taldea? Bueno, taldeari esango nuke zela gure urte hobena, baina, bueno, nire lehenengo urterekin konparatuta, asko zobe. Osa, eske, ez dakit, asko ikasten ari gara entrenatzaile berriarekin. Eta orduan, ez dakit, pazientzia izan behar dugu, ez? Eta gero pertsonalki, berdina, aldaketa hori ikusi dut, edo baritu dut nire lehenengo urtetik, eta orain, hori, hizkuntza eta bai futbolean, asko zobe. Bai, hori agakoa, poliki gora joatea. Bueno, eta egun hauetan, edo, bueno, hilabete hauetan aukera daukazu, edo, bueno, intentzio daukazu Nafarro aldera, edo, bueno, etxera itzultzeko? Bai, bueno, etxera bueltatzeko ideia daukat, baina eske ez dakit gero etxera bueltatzen banaiz, ea estatu batuetara etorri izango dudan, eta orduan ez dakit hemen uda osoan pasatu behar dudan, edo ez dakit oraindik zer egingo dut. Bai, egoera eta klima nahiko nahasia da, oraindik ez dakigu zer gertatuko den, baina, bueno, ez dakit komentatu dugun, zu futbolaria zara, Illinoiseko unibertsitateko taldean, eta, bueno, zu nola hasi zinen futbolan edo, nola sartu zinen futbolaren munduan? Bueno, a ber, txikitan nire eta nahiarekin kalean futbolean jolasten pasatu dugu ordu asko, eta gero kuadrillakoekin ere kalean eta ikastolan berdina. Txikitatik errotu zenuen futbola, argi dago. Bueno, eta estatu batuetara beka batekin futbolean aritzera joan baino lehen, Nafarroan hainbat altetatik igaro zinen, ez? Bai. Sortzi mutiekin hasi nintzen, klaseko lagunekin, eta uste dut, 2 edo 3 urte haiekin egon nintzen, eta gero bakarrik neska edo neska talde bat sortu genuen kuadrillako lagunekin, Atarrabian bertan ere, eta 4 urte jolastu genuen talde horrekin. Eta gero futbol zelaiara pasa nintzen, Gazte Berria taldera joan nintzen, eta uste 2 urte egon nintzen regional eta nazional jolastu nuen, eta gero nire azken urtea hemen estatu batuetara etorri aurretik, Ardoien jolastu nuen ere nazional. Argi dago etapa luzea izan duzula bertara iritsi baino lehen, eta behin bertara iritsan, kostatu zitzaizun herria utzi eta abentura horretan, edo bidaia horretan hastea? Bai, a ber, egia esan, hasieran gogorra izan zen. Ni gogo handiekin etorri nintzen estatu batuetara, baina gero, pixka bat ostia, no? Eraman nuen. Hola da, eske nire ingelesa ez den oso ona, eta komunikazioa oso ezakit. Zaila izan zen, ez? Baina, bueno, nire pisukideak eta beste Espainiako taldeko neskak lagundu zidaten, hori. Pizka bat de translator, no? Bai, itzultzaile moduan. Bueno, eta nabaria da moldatu zarela, baina hasierako egun horietan edo hasierako lehenengo aste horietan, nola izan zen taldearen harrera? Kostatu zitzaizun bertako futbolera edo bertako joko estilora egokitzea?
Bai. Ez hemen, futbola askoz fisiko gehiago, fisikoa da. Eta Espainian uste dut, fisiko hori edo prestakuntza hori ez daukagula, ez? Eta hemen etortzea prestakuntza fisiko del kopon bat izatea nire gorputza, ez egoen horretara, hori, ez dakit. Ohituta, ez? Ohituta, bai. Eta orduan, lesioak, psikologikoki ere gaizki, ez dakit, presio asko neukan, baina bueno, azkenean hori ere ikasi egin dute. Lan gogorra egin duzula argi dago. Bueno, eta... Bai, esan. Ez, eta orain, udetan, etxera voltatzen naizenean, askoz gehiago prestatzen naiz, hori lesio horik ez izateko, eta nire gorputza, ready egoteko, ez? Bai, ezinbestekoa da puntuan jarri eta bertara joatean atope egotea. Bueno, eta emakumezkoen futbolean sartuta, argi dago bai berdintasunari eta bai, emakumezkoen futbola sustatzeko aurrerapauso nahikoak eman direla. Zuk nabaritu zu hasi zinenetik gauzak aldatu direla emakumezkoen futbolaren munduan? Hombre, bai. Gutxikeak eginenean, ez dakit, ez zenuen ikusten futbol zelaiak neskentzat, ez, edo eta jende pilo batekin, edo Iberdrola horregotea asko laguntzen du. Ez dakit, gero konbenio hau egin dutena urte honetan, ere, asko, niretzako hori aurrera pausu bat da, ez? Eta, bueno, hori, eske partidoen emisioa eta hori guztia asko lagundu izan du. Orain Espainian eta mundu guztian futbol femeninoa, emakumezkoen futbola existentzen dela badakite, ez? Bai, hori ikusi genuen argi mundialean, baina, egun hauetan zoritxarrez, ez dakit atzera pauso, egoerak pixkat behera egin du edo makurtu egin da, izan ere, futbol federazioak erabaki du emakumezkoen futbola. Ez hartzea futbol profesional gisa, futbol ez profesional gisa hartu du, eta esan dute da, 2019-2020 denboraldi hau amaitutzat emango dela. Nola baloratzen duzuzuk erabaki hori? Bueno, eske hori zaila bat da. Eske, batzuk esatu dute, ona dela jokalarientzako, azkenean, arrisku hori ez izateko, ez? Koronavirusaren arriskua. Baina, eske, arazoa da, mutilek jolastu beharko dutela, izango dutela, eta neskek ez dutela izango, eta hor, desberdintasun bat dago, ez? Hori da niretzako arazoa. Eta ez dakit, azkenean liga nahi dutenaretzako profesionala bezala esaten dute, baina gero beste gauza importanteentzako, garrantzitutako ez dute profesionaltzat hartzen, ez? Eta niretzako hori da arazoa. Bai, zoritxarrez bi ligak, bai emakumezkoena eta bai gizonezkoena parean jartzeko eta berdintasun horren alde borroka egiteko, oraindik bide luzea dugu egiteko, baina, ea bide hori egiteko beta daukagun. Bueno, eta zuri dagokionez, behin ikasketak amaituta eta bertara etorri behar izango duzunean, hemendik urte pare batera, asmo daukazu futbolean jolasten jarraitzeko edo ez? Bueno, bai, idea da. Etxera voltatzea edo gutxienez, Europara voltatzea eta futbolean abitzea. Hemen futbolean jolastea beste maila batean oso zaila da. Eta orduan, etxera voltatu nahi dut, bai. Ez ara geldirik egongo ez dugu zalantzarik. Bueno, eta amaitzeko, halko zeniguke kontatu zein diren bai futbolaren munduan bai lortu duzun amets bat, eta bai oraindik lortzeke duzun amets bat? Bueno, lortu dana, estatu batuetan egotea, eta hori, futbolean ibiltzen eta ikasten, ez? Eta lortu nahi dudana, ez daki, profesional lehenengo maila horretan jolastea, bai lehenengo B edo lehenengo A jolastea urte batean, ez dakit, Osasuna kamiseta edo txeko bat baina matea, ez, eta haieken jolastea.
Bai, zure lanarekin ziur gaude urrun iritsiko zarela eta oraindik bidea duzula egiteko. Bueno, Itxaso, gure partetik mila esker, gure deia edo gure, bideo deia hau erantzuteagatik, eta ea laizter zaitugun zelaietan zure magiarekin baloia mugitzen. Besarkada bat. Eskerrik asko zuei. Bueno, agur. Goji, anaiak, zer moduz? Bai, eneko zer moduz, ongi hemen, etxean. Bueno, zer moduz eraman duzue konfinamendua? Bueno, nire kasuan pixka gaizki. Lehenengo jabetan ezin izan dut lanean egon, eta lehenengo jabetan egun guztia etxean, eta lehen nire egunerokoa zen kalean ratu guztian, eta etxean gaizki. Eta gero rehabilitaziotik deitu zidaten, eta astero bi egunez joaten nintzen, eta hori izan da atean naizen guztia. Nire kasuan pizkat garraroa, ez? Egon naiz lanean, eta, joan ginen biegun, astean, 28 ordu, pasa hor, eta, mendik buruan, orduan ongi. Esan daiteke landerrek pizkat suerte gehiago izan duela. Bai. Eta trampa pizkat ere, bai, mendik. Eta etxetik ateratzeko aukerarik ez zegoen fase horretan, zeharik eta fisiko mota egiten zenuten? Lehenengo, lehen egunetan gaizki zezen hartu zigun, eta ez genuen ezerrez, ez da material bat, eta gero ja erosi genuen bizikletarako rodillo bat, eta horrekin, kardioa mantendu pizkat, eta beste ariketa mota batzuk egin genituen. Indarra mantentzeko, ez? Eta gero flexioak, abdominalak eta hori. Eta gero gure entrenatzailea, bidali zigun bideoak, eta hori esker fisikoa mantendu pizka bat. Ez da izan erreza, baina Naiz eta etxean gelditu moldatu zarete. Eta lehenengo fase honetan, aukera izan dugu kalera irten tariketa fisikoa egiteko, baliatu duzu aukera hori? Ni ez dut asko egin, esan dizut lehen, lesio bat daukat, lesio gogorra, eta bakarrik izan aldut erretik ibiltza, lehenengo egunean joan nintzen mendira korrika pizkat egitea, probatzeko, baina, gero dena hanka guztia gaizki, gero fisioa bronka gogorra, eta ezin dut ezerrez egin eta bakarrik ibiltzea, eta hori. Nire kasua, egunero mendira korrikatzera eta biltzera, bestera eta entrenamenduak. Baina, azkenean, egin aldu. Lander, eta zu orduan goi mailako kirolaria izanik, Atarabeko udalak, inguruko udalek aukera eman dizute frontoian entrenatzeko edo frontoian aritzeko? Ez dut izan. Baina, bakarrik Atarabeko plazan dagoen frontoi txikian, bestea ez nuen eskatu azkenean, ezin zen. Itxita dago eta ezin da. Lehenengo fase honekin, gure klubian amaian utzi digute frontoira banaka entrenatzera. Baina, suertea izan dut, entrenatzaile batekin joan naiteke eta nire bikotea baita nire entrenatzailea delako. Orduan, suerte pizka bat izan dut hor. Argi dago, bai. Eta gaur egun biok pala munduan aritzen zarete, baina, zuen bizitzan zehar, hainbat kirol desberdin praktikatu dituzu, ez? Bai, nire kasua, gustoko dut asko, dakit denbora asko darama eta palarekin materiatu behar dut. Baita uste dut, menditik korrikatzea ongi datorrera partidu importante fisikoa ez galtzeko, eta oier eta biok gimnasiora joaten gara indarra irabazteko. Nire kasuan beti, bizitza osoa futbolan ditu naiz, baina, egin nuen duela 2 urtek nuen paroi bat, utzi nuen futbola, gero bueltatu naiz orain futbolera, eta abenduan bertan bera utzi nuen,
esan nuen aurten daukat mundiala, ordu asko bota behar ditut palari, eta hori, baina, bueno, utzi nuen hor futbola, eta orain palan, lehen futbola ongi ze fisiko asko irabazten genuen, ze palan bakarrik entramendu teknikoak egiten ditugu, eta fisiko gutxi. Orduan, baina, bueno, orain ja fisikoa gure gauz guztia, gimnasiora, mendira, eta hori. Palan sakonduta, palan zentratuta, nola ikusten duzue kirol honen etorkizuna? Pues nire ustez, enbertza ez du ikusten. Duela 2 urte, telebista hasi zen sartzen, apostua egin zuen hor, eta hori mitartez jendeiago hasi da jokatzen. Aurten, nire Espainiako txapelketan, jardunaldi guztietan, 2 partido firmatzen zuten. Partido para motza eta partido bat para larguz. Eta jardunari batean, niri tokatzen zen, zitzaidan, gero agian Tajonar, Oberena edo Barcelona. Eta konfinamenduan, 2018ko mundialean, Espainia jolastu zuen partidu importanteenak teleporten botatu dute. Uste dugu hori esker parako mundua igoko dela, baina ez dakigu. Bai, baita enpresa handiak sartu dira, patrocinatzera, dago la Liga for Sport, dela emititzen dituen partidu guztiak, baita loterías ya puestas del Estado, hor diru pila sartzen duena, eta horrekin jende gehiago animatzen den, eta ja jende gehiago dagoen jolasteko, ez? Gero ere sartu da PlayStation, Bai, baita. Era mundiala famosoa, baina ber. Baina, bueno, oraindik Ameriketan bezala hor bertan duten bizi estiloa, palatik bizitzeko aukera hemen oso zaila ikusten duzu, ez? Bai, bueno, eske ez dut uste Amerikan apostuen da apostuen bitartez. Bai. Eta hemen ezin da. Hor daude txantxuio pila, adibidez, jolasten dugu partidu bat Lander nire kontra. Eta, bueno, bera da asko zobeto nire baino hori esaten dio. Torten da, enpresario bat eta esaten dio Landerri. Galtzen baduzu, irabazten duzu 1.000 euro. Baina irabazten baduzu, irabazten duzu 500 euro. Bera joango da galtzera. Orduan hor diru pila mugitzen da. Hemen ezin da egin hori, ze daukazuen entrenatzaileak, klubeak eta egiten baduzu hori, bronka asko eta klubera ez ere. Baina, bueno, hemen diru guztia irabazten duguna da torneo pribatuetatik. Torneo San Fermin txikito. Deitzen dute 8 jokalari, eta irabazten duena, agian ematen du 500 euro, 400 edo, bueno, dira 2 partiduak. Baina, bueno, deitzeko San Fermin txikito, irabazi behar duzu urte osoan. Bai, da, oso zaila, eta gainera beti jokalari berdinei deitzen diete, eta da oso zaila. Argi dago, Ameriketakoa eta hemengoa 2 mundu ezberdin direla. Baina, bueno, zu Lander, sortea daukazu, izan ere duela urte batzuk mundialaren aritzeko aukera izan zenuen, zen nolako esperientzia izan zen zuretzat? Oso gogor. Ni ez itxanan gustatu ezer, baina, bueno, irabazin genuen, edo orduan ongi ez. Baina, bueno, pesi asko sartu ziguten, Frantzian jolasten zelako, eta irabazi behar genuen, bai. Mundiala 10 egun iraun zuen, eta ez behar genuen jolasten, entrenatu egin behar genuen. 10 egun, 6 partidu, 10 entrenamendu. Egun guztian frontoian, eta oso zaira. Bueno, nire kasuan, hori favorandia egin dit, mundiala urten izan bartzen, urrian baita izan bartzen, baina COVID-19 bitartez urte bat altxatu dute, eta ni urtarrian negoen partidu bat jolasten berarekin gainera, eta ligamentu gurutzatua apurtu nuen, eta geroztik ez du partidua jolastu. Eta orduan beste jokalariekin oso altxatuta nago, eta horrekin orain urte bat daukat, ongi prestatzeko, besteekin parekatzeko, rehabilitazio asko, dena indartu eta sorte daukan, joaten naizen eta irabazi.
argi dago ea daukazun aukera besteen mailara jarri eta Landerre baino gehiago disfrutatzeko. Bueno, eta prestakuntzari dagokienez, mundialaren prestakuntzari dagokienez, okerez banago, biek izan duzuen prestakuntza edo, bueno, izaten ari zaretena oso desberdina izan dela, ez? Bai, bueno, nire kasuan, prestakuntza, urtero Espainiako presexarekin kontzentrazioak egin genituen, udan eta zehar, azken urtean, Kubara joan ginen 12 egun mundiala prestatzeko. Baina, bueno, hori ezin zen oso gaizki. Ongi pasa genuen eta hori. Eta gero, mundiala izan zen eurrian, ez? Eta egon ginen 6 hilabete partidu bat jolastu gabe. Bakarrik beraiek esaten zigutenak. Jogatzen nahi jolastu genuera bakarrik 4 partidu. Bai. Hiru, barkatu 3. 2 Gijonen eta bat San Fermin Txikiton. Eta baita bat Almerian. Eta Almerian. Baina nahian zen, azken astean. Eta hori, entrantzen genuen dau 5 egun astero, eta fisikoa eta teknikoa. Eta 3 ordu egunero. Vamos, oso zaila, niretzako. Bai, bueno. Nire kasuan baita lau urten lehenago hasi ginen, berdin, urtero, bueno, Espainiako presioa egiten genuen, urtero jende ezberdina joaten ginen, hasi ginen joaten 10 pertsona, gero 8, gero sumatzen zuten beste 2, eta, bueno, aldatzen eta probatzen sortea izan dut, presio guztietara joan naiz, eta ea sortea doka, baina, bueno, orain kuarentena honekin ezin dugu ezer egin, ez gara joan Kubara, ez gara joango Kubara, ez dago dirurik orain, ezerrez. Eta, bueno, da mundiala urrian, urtengoa apilan izango da, eta zerbait egiten dugun, txapelketa bat edo entrenamendu bat, bestela gaizki. Entrenamendu, bai, daude entrenamendu lan, eta, bueno, badago prozesu luzea mundial baten atzean. Bueno, eta elkarrekin jokatzeko aukera duzuenean edo izan duzuenean, nola moldatzen zarete? Bueno, aurten jolastu dugu bi txapelketa. Lehenengo txapelketa gaizki eraman genuen, zen Nafarrako txapelketa eta lehenengo mailan jarri ziguten. Eta, bueno, oso gaizki jolastu genuen palamotza, daude bi modalitate. Bera, jolasten du beti paralarruz eta ni palamotza. Eta jarri ziguten elkarrekin palamotzean. Eta, bueno, ez genuen ezerekin, ez genuen pasatu grupoz eta... Partidu guztiak. Partidu guztiak galdu. Bueno, esperientzia ona. Esperientzia ona, hori bai. Gero baita jolastu genuen, baita palalarruz jolastu genuen txapelketa bat. Hori, jagatu genuen semifinalaino ez. Bai, galdu genuen semifinalak, ez? Bai, ni jolastu nuen ligamentu gurutzatua apurtarekin, jolastu nituen 3 partidu. Eta laugarrenean ja... Ez genuen ezerein. Bera jolasten zuen bakarrik, ni jartzen nuen Arantxo bakarrik, eta entortzen bazen pilota ematen nion, bestera dena berak egiten zuen. Eta, bueno, semifinalaino jogatu ginen. Talde lan ona egiten duzu elkarrekin. Baina, gero... Ailegatzen gara txata, esko ez diozu eman pilota honi edo ez zara mugitzen edo ezakitzen. Hori, gero ja bronka asko eta gurasoekin baita. Baina, bueno. Azkenean normala da. Bai. Bueno, eta denboraldi honi dagokionez, 2019-2020 denboraldiari dagokionez begiratuta, ja denboraldi hau amaitutzat ematen duzue? Nire kasuan, edut amaitutzat ematen. Aurten, kluben arteko Espainiako txapelketan, finalera iritsi naiz. Bueno, orain geritzen dira 2 jornadak, jarlanariak, baina, bueno... Matematikoki, ez? Bai, gure zego importa, ja gaude finalean, irabazi dugu dena, bueno, partidu bat ezin, baina, bueno. Eta esan dute, 2021 baino lehen jolastu behar dute. Jolastu behar dugu Espainiako txapelketa, gero beste Espainiako txapelketa Nafarroarekin, eta erabazten badugu la Copa del Rey. Baina, bueno, a ver.
Nire kasuan ez da, ez du tamaitutat ematen, ze, bueno, esan dut lehen, urren gortuan dago mundiala, eta, bueno, mundiala jolastu behar dugu Nafartzerekin Espainiako txapelketa, ze hor selekzionadora ikusi behar digu. Eta orduan, bueno, esan dute Espainiako Federaziotik jolastu behar dela, lana esan duen moduan, 2021 baino lehen, eta ea sorta daukagun, eta jolasten dugun. Baina, bueno, pizkat krudo ikusten dugu gauza. Partidu guztia, altea, zita eta hori. Etorkizuna iluna da, ez jakintasun klima honetan, baina, bueno, eta zuen lorpenei dagokionez, etorkizunean lortu nahiko zenuketen amets bat para munduan, zein izango zen? Nire amets, dira, kluben arteko Espainiako txapeluna izatea, aurten, iritsi naiz finalera, irabazi behar dugu. Ez da erreza. Jolastu behar dugu tenisen kontra, eta gero eta jonar dintzu, dira osasuna. Baina, bueno, Eta gero, Espainiako senior selekzioarekin mundial bat joatera eta gero irabaztea. Hori ez da erraza. Eta nire kasuan, gaur egun nire lehen ametsa da mundial honetara joatea eta irabaztea. Hori daukat bakarrik buruan, da ongi prestatzea, joatea eta irabaztea. Eta gero joatea eta hor partiduak jolatzea, ze joan gaitezke eta gero hor egon suplente eta ez jolatu ez da partidu bat. Baina, bueno, espero dut joatea, eta horrekin baita espero dut nirekin kontatzea lehenengo taldean, eta bera dagoen moduan Espainiako txapelketa jolaztea, ze gaur egun hori da munduko importantena. Txapelketa hori da, nola jolaztea Barça lehenengo dibizioko futbolean. Berdina. Ea sortea duzuen amen joiek lortzeko. Bueno, eta zein izan da txikitatik pala munduan edo, bueno, izan duzuen erreferente bat? Ni daukat bi erreferente. Lehenengoa dela, Emiliano Eskuzka, de Argentinar bat etorritzera Barcelonara, eta hori ja, bueno, orain ja dago ja jubilatuta, dauka 53 urte, izan da munduko berena. Eta nuen ametsa zen jolastea beraren kontra, jolastu nuen 2018an eta galdu nuen. Baina, bueno. Eta gero daukat Javier Abiano, dela multire bat hemengoa, Iturramakoa, eta 9 urte dauka, eta orain da, gaur egun da, berena. Eta berakin oso ongi eramaten naiz, deitzen dit entrenatzeko, eta hori da, berena. Referentea da Ruben Ayarra da, dela frontoian oberen mugitzen den, nire txako oberen mugitzen den jokalaria eta oberen errematatzen duena. Da, esaten diote el gato Ruben, dago leku guztietan. Eta, berarekin asko jolastu du bikoteak, eta txapelketa asko jolastu ditu, eta asko gozatu dut berarekin. Da, oberen niretzat. Bueno, bikote, nire partetik onaino, eskerrik asko gure deia onartzagatik, eta, ea laizter zaituztegun frontoieko atzeko kuadroan gerra ematen. Eskerrik asko. Bueno, bezarkada bat. Agur! Mayur Moreno, arratsaldeon. Apa, Niko, zer moduz? Bueno, zer moduz eramaten dituen lehen eguna, konfinamenduaren lehen eguna, kantzoin aldetik? Bueno, nahiko ongi, esan beharko, nahiko ondo. Zen fisikoki, pues bueno, izan genuen aukera, pues lagunen artean, bideokonferentzien bidez, pues eramateaz, pues gutxi gora bera, pues entrenamendu nahiko zehatzetan bat, eta, bueno, pues ere
azkenean pues lagunekin egiteak pues pixka bat entrenamendua eta ikusteak pues nahiko ondo eraman dudala. Eta bueno, pues psikikoki pues uste dut izan dela pues denbora pues gurekin ondo eta gustora sentitzeko eta pues igual egunerokotasunean baditugun, ez ditugun pues afizio asko, pues nolabait ere azaleratzea eta pues disfrutatzea egiten pues normalan egiten ez dugunarekin. Bai, argi dago garai desberdinak izan direla. Bueno, eta lehenengo bi fase hauek, 0 fase eta lehenengo fasea, deseskalatze prozesu honetan, nola eramaten ari zara? Pues, uste dut pertsonalki hobeto eraman dudala 0 fasea, edo konfinamenduaren fasea. Uste dut orain fase honetan, lehenengo fase honetan, uste dut dena oso abstraktua bihurtzen ari dela, eta gainera harremanak lagunekin eta adibidez kalerateratzean, ez dakigu benetan nola eraman hau, eta harremanak lagunekin oso arraroak egiten ari zizkit, eta pixkat hori, arraroa esango nuke. Bai, klima edo testuingurua nahiko arraroa da, hori argi dago. Bueno, eta zuta sakonduta, esan dezakegu zure bizitzan badituzula hiru afizio, 3 hobi, direla kirola, musika eta artea, ez? Bai, bueno, laburki esan da, hori da. Uste dut pertsona nahiko ezagutzeko prest nagoela, edozen gauza, eta bai, gai anitzak tokatu eta saiatu naiz hortan sakontzen, bai. Kirolarekin hasteko, lehenengo hobi horrekin hasteko, nahiko kirol praktikatzen dituzu, edo, praktikatu dituzu zure bizitzan, lehenengoarekin hasteko, gaur egun igual aktiboen zauden kirol hori, futbola. Nola sakonduko duzu, edo, nola azalduko diguzu futbolan, hemen, nola aritzen zaren? Bai, esan duzun bezala, bai, txikitatik aritu naiz futbolean, uste dut 5 urtetan hasi nintzela, hemen, herriko taldean, Gazte Berriaken. Eta, eman nituen, uste dut 10 edo 11 urte, kategoria guztietatik pasata, Gazte Berriaken. Eta, uste dut, juveniletan, iritsi zen garai bat, uste dut, aire berriak behar nituela, eta, joan nintzen urte bat Burladesera, oso temporada polita egin genuela, uste dut pertsonalki igual nero berena, eta gero joan nintzen Kantolaguara, 3. mailara, eta urte nahiko esango dugu tristea eta zaila, eta aurten egon naiz Uharten, ere baita 3. mailan, eta urrengo urtean, oraindik ez da ofiziala, baina esan dezakegu ja Uhartearen jokalari izango naizela. Uharte taldean zentratuta, esan dezakegu nahiko denboraldi polita egiten ari zinetela, ez? Bai joko aldetik, bai emaitza aldetik, sailkapenean nahiko goikaldean. Bai, esan duzun bezala, azkenean oso talde polita eta gero oso atsegina sortu dugu, denboraldiaren hasieratik. Eta uste dut hori izan dela funtsa edo denboraldi honen muina. Zeren, azkenean giro ona eta atsegina baldin baduzu, bai futbolean eta bai emaitzetan nolabait ere ikusten da, ez? Eta esportzu eta giro hori izan da, hori, denboraldi oso polita egin dugu bai. Eta zure kasuan, zure postua zegoen kompetentzian arira, tokatu zaizu egokitzea posizio berri batera, zure posizio atzeratzera, baina nahiko ongi moldatu zara, ez? Bai, esan behar dut, igual denboraldiaren punturik negatiboena, zeren ere ez dut negatiboki jokatuko, baina pixkat bai, sortatu zait pixkat arraroa eta zaila, zeren, adaptazio hori, bere denbora behar du, eta, gutxinaka,
posizionen alde positiboak, pues, gutxi goraka, pues, somatu ditut, eta, bueno, ere gustura nago baita posizio hortan. Moldatzen joan zara, bai. Bai. Bueno, eta bigarren kirolarekin sakontzeko, surfa baduzu beste afizio bat, ez? Bai, esan duzun bezala, bueno, orain surfarekin, bueno, bakarrik hasi naiz, badaramat, uste dut, ez dut ez da urte bat surfarekin, baina, bueno, astapen oso polita, oso interesgarria, azkenean naturarekin zuzenki zaude, eta, bueno, oso afizio polita eta erakargarria zen divertigarria dela. Bai. Eta surfarekin lotuta, modalitate hau igual pixkat negura eramanez, snowa ere, ez? Praktikatzen duzu. Bai, bueno, bai, zu esan duzun bezala, ni txikitatik, pues hori, skatea, hori, deporte guzti hauek, praktikatu ditut, eta, bueno, pues orain hasi naiz baita snowarekin. Eta, bueno, pues pena bat izan da, zeren denboraldi honetan, pues snowan kaina ematen ari nion, baino, bueno, pues itxoen beharko, urrengora arte, eta, pues hori. Eta kirol hauetan zure lehen pausoak, izan ziren okerez banago, eskuter munduan, ez? Baduzu kirol honen inguruan nahiko anekdota polita, ez? Bai, bueno, egia esan da, hasi nintzen skatearekin, guztiok ezagutzen duzun skatearekin, eta, bueno, pues urteak ala, pues bai, hasi nintzen skuterrarekin, izan ginen, pues, en plan, Iruñako zonaldean, pues, lehenengo skuterrak ez, edo lako zerbait esan beharko. Eta, pues, bueno, nahiko nivel polita hartu genuen, eta, pues, honen poderioz, pues, patrocinio bat lortu nuen, ja, HSB Hondarribiako denda bat zela, eta, pues, bueno, hor, egon nintzen, pues, bueno, mundu hortan, pues, gustura, la verdad, gustura. Kirolari fina eta anitza, bai, argi dago. Bueno, eta bigarren hobi edo afizioari lotuta, edo, bueno, badugu musika, ez? Musika zure bizitzaren beste zati garrantzitsu bat dela esan dezakegu, ez? Bai, musikaren fan amorratua naiz, edozein musika mota gustoko dut, edo ia edozein. Eta, pues, bueno, txikitatik, pues, uste dut, lotura handia izan dudala musikarekin, eta baita ere, pues, erlazio hori nolabait ere ziurtatzen, edo saiatu naiz urteetan zehar ziurtatzen, beti konektaturik egoten musikarekin. Eta musikarekin izan zenuen hartu emana, okerez banago bateria izan zen, ez? Bueno, bai, hasi nintzen Jaramonik ez taldearekin, eta, pues, ordura arte ez nituen ez da instrumenturik tokatzen edo jotzen, eta, bueno, pues, hasi nintzen talde honekin, eta, pues, izan zen nolabait ere salto handi bat, zeren ni gitarrarekin baneraman uste dut 2 hilabete edo 3 hilabete, eta orduan, pues, izan zen salto handi eta polit bat, pues, nire, pues, musika munduan, eta hori izan zen nire hasiera. Gero, esan bezala, pues, ja, taldearekin ja behin nolabait ere, pues, moldatuz eta hola, pues, hasi nintzen baita ere bateriarekin etxean, autodidakta moduan, pues, gutxinaka, eta, bueno, pues, gaur egun ja, pues, esaten aldut, uste dut, gitarra eta bateria nolabait, pues, jotzen ditu, bera, ez? Jaramonik ez taldea aipatu duzu, nola izan zen talde honen hasiera da sorrera, eta ja da, bueno, ez dago aktibo ez taldea, disolbatu zen. Bai, hori da. Pues, pregunta polita, Pues, a ver, hasiera, pues, bueno, ni egia esaten badut, ni izan nintzen azkena taldean ingresatzen, eta, bueno, pues, orduan, ni iritsi nintzenerako, pues, ja taldea nolabait moldatua zegoen, ze musika estilo eta
pues jo beharko genuen eta ja gutxi gora bera zegoen iaia guztia moldatua. Orduan, ni moldazio horretara, pues nolabait ere sartu nintzen, eta pues hasi ginen pues, kontzertuak ematen, eta pues hori, 2 urtetara edo hola, egin genuen beste paroitxo bat, zeren gure lehenengo bateria joan zitzaigun, bueno, asuntu batzuen bidez, eta bueno, gero bueltatu ginen, atera genuen gure lehenengo eta azken diska, eta pues, beste urte bat egon ginen pues, kontzertuak ematen, eta pues, nolabaiteko diska argitaratzen. Bai. Eta, bueno, behin taldea desagertuta, zuk egin duzu metamorfosi moduko bat, eta bakarlari moduan ari zara, bueno, proiektu txiki batean, bai gitarra eta bai ahotsa uztartuz, ez? Akustikoan, beti ere. Bai, bueno, esan dizuan bezala, saiatzen naiz beti musikarekin edonola, pues, konektaturik egoten, eta, bueno, pues, orain, kuarentenan eta nola ez dauka talderi, pues, badaukadan bakarra ez, nire ahotsa eta nire gitarra gira, eta pues, eman diot buelta pare bat, eta beti guztu izan dut baita ere bakarrari moduan aritzea, eta bertso akustikoak egitea, eta, bueno, pues, denbora edo garai latza hauetan, pues, nahiko zortea izan dut, pues, hemen gitarra eskura izatea, eta, pues, hainbat bertso ateratzea, bai. Bueno, eta zure 3 hobiak jada ikusita, esan dezakezu badituzula etorkizunerako helburu edo, bueno, meta batzuk buruan edo ez? Bueno, pues bai, guztut beti ez, baditugula, pertsona orok dituela hainbat amets edo meta batzuk. Eta, bueno, pues ikusita pixkat panorama eta pues, bueno, egoera, pues, gustatuko litzaidake, pues, astea pixkat eskala munduan, eta pues, hori, mendian mugitzen, naiz eta mendira askotxo joan, baina, bueno, eskalada munduan, pues, hori, aritzea, pues, gustatuko litzaidake. Eta, ea, posible dugunez, honekin astea, bai. Bai, egia da ez jakintasun giro hau, pandemiak eragin duen ez jakintasun giro honetan, ez dakigu zer gertatuko den etorkizunan. Baina, bueno, zuk nola baloratuko zenuke koronavirusak gizartean izan duen eragina, edo, bueno, beste modu batera esan da, gizarteak koronavirusaren aurrean izan duen erantzuna? Bueno, oso zaila da, ez? Zeren, azkenean gu ez gara profesionalak eta uste dut ez, guk ez dugula honetaz hitz egin beharrik, ez? Baina, bueno, pues, pertsonalki, pues, ni esan dezaket, pues, nahiko ondo moldatu naizela, esan dizudan bezala, eta ni ikusi dudana, pues, nire herrian eta, nahiko arduratsuak izan garela, naiz eta ere ikusi, pues, hainbat desproposito, eta, pues, bueno, toki guztitan bezala, suposatzen dut. Baina, bueno, uste dut, jendeak ere baita eman diola bueltak bere buruari, eta hainbat eragin positibo hartu dituztela jende orok, ia seguru nago. Jendea anitza da eta jendeak eman duen erantzuna ere anitza, hori argi dago, leku guztietan nola izan da. Bueno, eta amaitzeko, elkarrizketarekin amaitzeko, galdetu nahiko genizuke zein izango den benetako normaltasuna eskuratzean, bueno, edo ez jakintasun giroa bukatzean, egin nahiko zenukeen lehen gauza. Pues, nahiko nuke, pues, normalitatera bueltatzean, pues, konkisan aritzea edo konkisan parte hartzea, zeren orain, urte honetan ez dakit kastina egiten aldudan, edo ez. Eta, pues, bueno, ere, lehen ez dut aipatu, baina, bueno, pues, nire ametxetako bat da, txikitatik, eta, bueno, pues, orain, uztailean ustut normalean izaten dira kastinak eta, bueno, pues, hori ere izan liteke, pues, ez dakidan pues, gauza bat, eta gustatuko litzaidake, posibilizatea ez, kastinera joatea, eta, pues, zergatik ez konkisan parte hartzea bai. Ea zortea duzun. Bueno, Maiur, gure partetik mila esker, eta segi bizkor, bale? Besarka da. Bale, placer bat izan da eneko. Bueno,
Aukeratu Nafarroako produktuak, onura zuretzat, onura gure lurrarentzat. Etxean, etxeko produktuak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Reino Gourmet. Elizondoko lanbide eskolan teknologi berrienak euskaraz. Azkeneko urteotan emaitza onak. Ikaslegoaren 180% lanean ari da. Gainera arreta pertsonala. 10 ikasle soilik gela bakoitzean. Lanbide heziketa berezia, oinarrizko lanbide heziketa, erdi mailako eta goi mailako zikloak, administrazioa, mekanizazioa eta erizaintza. Aurre matrikula epea zabalik maiatzaren 25-etik ekainaren 5-era. Presentziala, aurretik hitzordu hartuta 844-431-632 telefono zenbakira deituta, edo telematikoa, edozein zalantza izan ezkero, deitu aurreko telefonora.